¿Qué está investigando? ¿Qué? Este cuadro bravo. Es bueno, chicos. Egun on, chicos. Dena onartutzen baduk beraien aldera hoa, gure kezkak zabalduz ireki zakaoa. Muga, Muga guztiak apurtu, gure lurra gure ezkioetan hartu, aberi azke bat sortu, eskaldun guztien helburu. Muga guztiak apurtu, gure lurra gure ezkioetan hartu, aberi azke bat sortu, eskaldun guztien helburu. Euskaldun guztien helburu. Muga guztiak apurtu, gure lurra gure ezkioetan hartu, aberi azke bat sortu, euskaldun guztien helburu. Igualico que el muro de Adriano. Venga, ahora. Itxaroten ari ginen, arratzalde honetan, zerbait aurkezteko asmotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko kanta berri bat on bat, zuek ez aztertzeko arratzalde honetan, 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 honetan. Lau bostak orde jota, gitarra zaronekin, dantzatzeko duinua ez dugu besterik. Bilaguneko kuadrila, izerdi patzetan, nahiko izango dira. Arratzalde honetan, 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 honetan.
Benetan dut bihotza Hiruak atzetan Dantzatzeko gogoa Daramat zainetan Gitarra biolin duinuak Jarraituz badaukat Divertitzeko gaia Arratzalde honetan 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 Tengo que haber traído el palo. Para que se pegue ahí adentro. No. Cuando meto la cámara. Pues yo no bajo, Ahí se queda la cámara, perfecto. Oiratzean Eguzkizpiak ikusten zeraia da Ta oraingoan Ilargia da nire maitale bakarra Arbizezuak gauero burutik kendu nahian Urduritasunak izerdiz betetzen dit gorpuz osoa Miera nurean pentsatzen Zeruan izari eskorrak daude Desio bat buruan bizitza berri bat Mundu berri bat Bide berria da ustekapean Oso bat eman, tapa batean Hasi naiz gorrika Aizea gonkon aurpegian Malko bana begietan Elmugarik ez duen norabidean Biara mugean pintxatzen Zeruan izari eskorrak daude Desio bat buruan bizitza berri bat Mundu berri bat Venga. Distiratxo iritsi da Egun sentia Datot korrika Hasi daia da Mundu berria Venga, chicos. Arriba va.